kantua idatzi gebenean, bai guran hemen hori transmitiu. Zerbait lagunakin, etxiakin, egoxotasunakin, konfiantziakin lotuta duen hori. Gaur egungo gizartean zaila da topaikia momentu bat, bai inusentia izateko apur bat. Lagun artean eztabaidatu eta edo zer erabaki hartu bidala, lagun arte hortan hartzeko. Zukena Oñatin 2008an sortutako euskal taldea zarete. Taldekideen artean Naia, Eider, Iratxe, Xavier, Santi eta Asier zaudete. 2023ko urrian argitaratu zenuten zuen lehen diska, bai, guztia gordetzea ezinezkoa da, eta gaur entzunan izan dizuegu aurtengo Ura bere bidean proiekturako izango dugun oroitzen kantaren grabazioa. Oraina bizi behar dela diozue, baina zelan bizi duzue oraina, jakineik urrian 20.000 pertsonaren aurrean arituko zaretela zuen kantaren berzio sinfonikoa defendatzen. Oingoz ikusten lasai, nahiko lasai. Gisa da, estudixora bi aldiz sartu garela bizitzan, orduan urduritasun puntua da, baina, ez da gura pentsago 20.000 pertsonaren aurrean urduritasuna gomida, Nik uste dut ez garela konstiente, egoera hori bizibiula. Bagabitz poliki-poliki imaginekin eta sinisten, baina ez gara konstiente. Heldu artean, Bai, hori da, eta momentuan momentuan igual arraza. Pasau artean, bai. Ez dela sinisteko. Oso ondo. Eta Jose, suposatzen duzu kenarentzat, zuei moduko talde batentzako horrelako ekimen baten parte hartzea, profesionalki? Amets bat esaten dana, holako zerbait nik uste dut, ze inobezen buruan inoiz ez da pasabolako orduan, danondako da, oso emozionantia, eta hori, ezin jula sinistu isa, da hori dala. Bai, ez da. Eston aukeriak, eston oparixa. Danontzatago pari. Hori da, ez dute bai, esate, da oparia. Bale, hasiko gara apur bat sakontzen, bale? Abesti hau bihotzean sartzen diren irudi batzuekin irekitzen da, bai? Jolas parke bat, agertzen hortik, txosna bat, lagun zarrak, bai? Ilunabar bat mendipuntan. Oroitzen niretzat behintzat ez da bakarrik iraganara begiratzea. Bada ere gure nortasuna ulertzeko ere modu bat, ez? Gaur elkarrizketan, denboraren joanaz, adiskidetasunaz, musika bizitzeko moduez, eta zergaitik abesten duzuen, oraindik azken arnaza hartu arte horreri buruz hitz egingo du, bai? Lehenengo galdera beraz, honekin hasiko dugu zuen kantaren parte batekin. Mino zuen zelako sortian eria betikoekin jarraitzia, bai? Edo zoriontsu garen lekura, bai? Oroitzen kantaren letran honelako aipuak eitzen duzu ez. Ez dakin nire harrikada propioa esotzen izango, baina entzule moduan, niretzat behintzat zuen herria, ez da leku fisiko hutsa, bai? Emozioz betetako espazio bat ere, bai? Lagunak, jolasak, zuentzat talde moduan zer da herria gaur egun, eta zelako arrastua du herriak zuen musikan. Nik uste dut, zuk esan dakoakin oso lotuta dagoela, ez? Nik adibidez kantua idatzi gebenean, bai guran hemen gutxi gora bera hori transmitiu. Zerbait lagunakin, etxiakin, egoxotasunakin, konfiantziakin lotuta duen hori. Eta nik uste dut igual, erantzuna hori izan aldala. Bai, eta apur bat zu gaur egun zaren gabe, injauen gauza horrek danak ez batzen dauela kantuak, eta, batzen dauela zu hemen zaur zoin, eskerrak pasadan gentiari, pasaudean momentu eri, eta hori aldarrikak betea apur bat. Bai, eta denporia pasau, naizta denporia pasau, beti dauzela horrez. Beti topaiken du momentun bat edo, horra buelta bete. Errorretara. Eri da. Nola, ez? Bai. Bale. Lehen bostetan jolas parkian, esaten duzu, eta oin txosnako holtza gainean. Bai. Txosna edo bekeko holtza gainean, bai? Aurren jolaztaukitik festetako holtzara pasatzen zarete lerro hauetan. Zer esan nahi du zuentzat zuen askunde musikala herri baten barruan bizi eta partekatzea? Azkenean da apur bat egote inguratuta familia, betiko lagun eta betiko giro, zizaren giro hortan ez, hortaz inguratuta egotia, eta azkenean, ez agoten apur bat eskarrak emutia horreri ez gauzarena bilakatu zailako apur bat horreatik, errixatik, inguruatik, eta betiko gauza txiki horrengatik gaur hemen zauzela. Eta naizta hasi baleku txiki batetik edo pertsona txikin edo askuntza hontan beti egon dia hor. Naizta beste herri baten jo kontzertun bat edo beti saiaketan da balidez familia,
alda omen danetan, hor da. Ados, ez Ba, da. lagunak, ba, igual, etxatu, ba, ez da goiako ukiten aukeria edo, Zailagoa. bai, zailagoa da. Mhm. Baina egisa da, ba, etxetik gertu joten dunean baita, Eaketan zela, bai, ez? bai. Osea, konforgune bada. Bai. Herria. Babesa edo, bai, Babesa da. bai. Ez dutzue urduriago jartzena batzuk Be bai. jotzeak? Bai, bi alde horrei dako apur bat, Osea, nire adibidez etxetik gertu jotiak, eta jakitia datorrela jente ezaguna, ba, laguna, familia, bai sortzen dutzu urduritasun puntu hori puntu bat, baina, bueno, bai igual biharrezkoa da, ez? Osea, ez dakit. Urdurutasuna, presinua, bai. Ze esaten duzu, guro tondoin, laguna da, familia guro dana beti guro zu ondo urtetia, ez? Baina, baldin badu jentia oso gertukoa ikusten, lagunak edo familia, bai gurozu izatia bere zisa edo alikta onduen urtetia, bai urandako be bai, ez? Ketan etorrin jalako dotzuen, eri da, ordan, ba, presiño minimo bat, Ondo torten da, ez? Konkogunea bai, baina horrez, bai, apur bat alerta. Vale, bueno, gauza asko aipatu dozu ez, baina argi dago herriek eta aipatzen dituzuen ohiturek, bai, zizelkatu egiten gaituztela, ez? Nolabait, nortasun bat ematen digute, bai? Haurtzaroak ere bai. Daizuei haurtzaroa haina iurri esatze berelditzen, txikitan ardurarik gabe bizitzea nolakoa zen kontatzen duzue. Zuentzat, zein da, zein oroitzapen da askatasun horren metafora. Unet esan, ez dakit, nire kasuan, herrian bizikleta hartu eta maldan bera botatzea, adibidez. Ba, nik adibidez izango neke ez dakit, zure ardura bakarra edo izatea, ba, amak esan dutzula sortziretarako egoteko, eta, bueno, sortzirak eta boste asko horrika, eta ez dela ez pasaien, baina, ez dakit, holako momentu. Bai, eta horrekin lotuta igual be bai, bostetan ama dator bokadilloakin, abertze bokadillo karten dozten gaur, hori zan ere ardura bakarra. Gero ja hortik aurrera, libre. Oso bai, ez da? Bai. Oso ondo. Jota, uste dozue gaur egongo bizimoduarekin zerbait galdu dugula garai hartako esentziatik? Edo, badago oraindik inozentzia horretarako lekurik? Zaila da, nire ustez gaur egungo gizartean, zaila da topaikia momentu bat, inozentzia hori, ez dakit, baimenduta dauen espazio bat, edo, ez ba, akulako dana oso kronometrauta, ona jaui gara, ona jauinez, izan nahi zaila egiten gaizki, eta orduan, ez dakotu tarte hori ez dakit, inozentzia izateko apur bat, bai, eta igual, gaur egun bai sare sozialak eta hori, eta holako gauzak asko eragiten dagoen. Nik uste dut, ni apordaiken naiz txikitan, faten ginela jolas parkera edo herriko edozein kale eskinatan jarten ginean, eta inventaiken eben edozein joku, eta hori, ordua jau arte hortan jolasten geben, baina gaur egun igual, sare sozialak eta kristonera bainako orduan nik uste bai oso diferentia ala zentzu hortan. Orduan ez dut zue batzen, momenturen baten inozentzia horri, esaten duzue hau da nire momentua. Ba, ez dakit izaten hori momentu bat, igual holtza gainean gauzenean eta adibidez, lehen igual bai izan geixo pentsaien ebenta, baina oin ja igual bai da momentu bat behitu. Inbiot, momentua gondo pasau biot, eta oin hemen goizan nahuela, honek importa, eta ez da importa beste esek, eta lasain, eta ardura barik. Bai, ez da, holtza. Bai, inozentzia eta lanerako espazio bat, ez da? Bai. Niri ez dakit zeuei, nire haurtzaroak asko eroten nostalgia puntu horretara, ez da? Naiz eta zuen abestiak iragana oroitzen duen, etorkizuneko jarrerak ere iradokitzen ditu, bai? Besteak beste bidea jarraitu behar delako, bai? Zuen hitzetan. Sormenean, zenbateraino saiatzen zarete iraganeko oroitzapenetatik abiatzen, eta zenbateraino begiratzen diozue etorkizunari? Ez da galdera erraza. Nik uste etorkizunera apurrat beti guragarik edo nahita edo ez, baina beti zozela begira apur bat ez. Eta iraganera, ez dakit, iraganetik, zela esatuzu, iraganetik? Bai, zer ekartzen dozue iragan horretatik, ez da? Kantu bilakatzeko? Zenbateraino baliatzen zarete iraganeko gauzer? Zerot, aldun oroitzapen geixen eta saiaketan garela ez? Bai, lagunakin, o familiakin edo norberak eukiagon esperientzia o bizipenak, ez dakit, bai, onak edo esain onak. Markau dotzuen. Bai, hori da. Bizipenak apur bat, ez da beti hortan oinarriketan igual, baina baizeketan gara, igual bizipenak, esperientzia desberdinako, igual ez guri, baizik eta inguruan ikusten duen
Bai. esperientziak, ba, Ze gero jente asko be identifikau iken da, orduan. Bai, ez da. Bai. Betiko gaiak dira. Hori da. Bai, bizi izan dugu Bai, zonak, ez da? bai. Bai, da igual pertsonan ez diain samurrak berbaiteko, Mhm. baina gero kantu bitartez, igual, bai, ekin zara ez. Zonar baita da. Vale. Dinozue be bai batzuk bidea jarraitzen, besteak bidean galtzen. Beti izan duzue argi zein zen zeuen bidea musikan? Bai, zea, ez. Ez que nikinek isen bide bat egoela bez, Ez? izan da botagara apur bat, eta... Niretako zan, ez zeuen bidea, guretako mugan. Ez da, bai, beti txikitan, bisok, etxeko, bisetako baten gelan sartzen ginen, dantza ikera, bestera, kotxian bebai, baina niretako inoiz ez da izan aukera bat, bau, bizitzen gabitzena. Orduan, Ez da izan edakula musiko familia bat eta badakigula urten bidala hori bai, ez da, izan da, ba, guztiz, zorizko, ez dakit. bai, Zehose, suertatu dana. Eta hortik sortzen da? Etxean egotetik eta... bai. Bai, etxean Inozentziatik, kantua, bai. bai, Ez? Bai. Bueno, Bai. ondo dago ere. Edozein ekimen profesionali eusteko, ezinbesteko esaten da, hori lagunak, familia ondoan izatea. Alase esan duzu eta azaleratzen dare zuen letran, ezta? Esaten du gainera kantak momentu baten, begiratu segundu batez, lagunak zure ondoan daude, bai? Zer balio du zuentzat laguntasunak eszenatokian? Bueno, bizitzan esan duzu, eszenatokian zen bizitzan, baina batez ere lehenengoan, eszenatokian. Eta uste duzue talde laguntasunak eragin zuzena duela sortzen duzuen musikan, zukenaren barruan? Bai. Nik laguntasunak esango neke, estenatoki gainean, bai, ez bakarrek zukenako lagun taldeak baizik eta, bueno, azkenean, ikusten dozunean zure kuadriakoak, zure lagunak, hor dala, hori, haimuntotzula motivazio puntu bat, eta gero, bai dako larrol importantia bai, talde barruan ez. Azkenean dano gara lagunak, eta horrek, bai menketan dau, bai, ondo pasaikia ez, eta igual ezain ondo batzutan, edo, Konfiantzia da. bai, azkenean dau konfiantzia, eta, bueno, konfiantziak, badakar, gauza on batzu, baina bai dakar, igual, azarre. Ez da bai daketia, edo... Bueno, ez da bai Baina igual, da. Lagun artean bai emutotzu espazio hori, bueno, bai, gapentzitsua gala eukikia espazio hori ez, lagun artean ez da bai datu, eta, bueno, edo zer erabaki hartu bidala, lagun arte hortan hartzeko. Bai, nik uste gainera hori dala oikuena, ez azkenian, gure kasuan zukenan, adibidez, 6 gara, eta, bueno, gero 7 teknikoa, gero ez dakit, pertsona asko gara erabakiak hartzeko. Orduan, imagino zeke. Hori da, zer Ados erabakiak, Iken lozu erabakitzeko. Zaila izaten da. Depende zer erabaki, baina hori, dano saiaketan gara iritsi xamuten, eta jaiken... Oreka bat. Hori da, bai. Turren arteko oreka bat. Batzutan kosta hoiken da gehiago, eta bestatutan gutxi, baina, bueno, Vale, eta lanian moduan. honen ari adibidez, nolakoa izaten da zuen sormen prozesua? Nork, badain badau baten bat ekartzen dituenak azkenengo dolen ideia horriek, nola moldatzen dituzu elkarrekin, zer lan egiten duzue? Adibidez, lehenengo diskoa eta bakarra, guztia gordetzea zinezkoa da, igual bai oinarritu zan gehiago, gu bixon letratan. Gu gaukan letra batzuk, abesti batzuk, igual audizioan, bai, akorde batzuk gainetikola gaizki, eta bialketan geben, ensaiotan, bitu neri hau okurri usan, neri hau gero derrepente urrengo ensaiora, torten zan, igual, xanti, gitarrizti, eta betu, besuk ustak izatzuen, eta basio batekin, edo. Lehenengo diskua, más o menos, hola izan zen. Oine gisa da, gabitzela sormen prozesu baten, experimentaiken, hau guztak isaku hau ez, orduan, oin bai gabitz beste modu batzuk probaiken. Eta zelan egiten duzu orain? Probat danetik. Bai, nik uste be, azkenean gero, bakoitzak unez, oso gusto desberdinak, eta zukenak bera ondiok ez dakonez, hori, ezkenean disko bakarraku, orduan ez dago ez igual estilo bat, en plan, jo, ez dakik, igual entzuten duzu beste talde bat, esaten duzu, ezki hau da talde, oza, Hau da. talde hau da. Bai. Baina guk igual ez dakula hola estilo bat ondiok finkatuta, bueno, bai da probat, igual, xantik eta albik, bat ez be, igual, eurak, baikin dago oina zidia melodisa batzuk iken, eurari guztain xakoin taldetan oinarrituta, igual, guk ez durak entzuten, guztain xakunak, baina igual, guri etxakunak okurriken. Bai. Eta, bueno, ondo dago, bai, da, bideo bat azkenean, zabalketan ontzuena, beste mota bateko musika hori esperimentra, hori ere, baita, probateko. Eta bai, poliki. Ondio, bakoitzak behan aporta egin dago, eta... Bai, gainera lehenengo diskua sortu geben esperientzia barik. Bai letrak eta bai melodisia. Orduan on ja
ez daku kriston esperientzia, baina, bueno, base bat badaku, base txiki bat badaku. Baina gauza guztiak. Hori da, Bai, izenean, ez, esperientziarik ez da. bai, hori da. Bueno, bale, abestia bukatzen da estanda batekin, ez? Zuentzat, zer da holtza gainean azken arnasa arte ematea? Barana emotia, osea, kosta gutxexaku bai askotan, oin dala gutxi hasi delako, guretako holtza bat ere gotia ondiok ez dalako egunero jenun zeo guk beste bizitzako horren atzetik orduan, zaila izaten da, baina, bueno, bai, goten zaien momentuan, nahiz da kostau, emotia zure honenaz, bueno, aldozuna, eta jazta, era disfrutaia, eta hori ala importantiena, gero, ja, bajauko zera, eta bizitzeak berri garraiko. Hori da, bai. Eta ezer aldaketan. Hori da. Oso ondo, bukatzen goiez, bai? Azkenik, oroitzapenetik abiatu gara, baina nire gustatuko litzaidak ere, utopiari lekutxo bat egitea, bai? Balduzue bete nahiko zenuketen horrelako amets potolorik zukenan, eta nola irudikatzen duzu zuen musikaren bilakaera utopia horretan edo paradigma horretan? Amets bat. Juneri oinola azkar baten etorri xatena izan da, bi gauza izan dira. Kolaborazio bat, ez? Igual gure referentetako batekin. Adibidez? Bota, zu gauza botatzea. A ber. Eske zein ez. Holan azteko. Gorka Urbizu. Vale. Por bat, utopia. Oso utopia. Bueno, bai. Ikusiko da, gero, Bai, ez dakit. Bai, eta gero igual, adibidez, bekian kotia. Bai, ura bere bidean ja da utopia horren. Claro, utopia ez da, hori bere. Baina, ondiotor gauz. Ere gehiago asimila orduan, horre gehiagetan da, bai. Vale, gorka Urbizu orduan, izten dugu horari. Adibidez. Zu, altuan esan dugu, eta nahi horrek gara. Itipzik egia. Oso ondo, bueno, eskerrik asko. Zeuen partaidetzagatik, zuen, historiak partekatzeagatik. Oroitzapenak eta isilpeko pasarteak. Oroitzen abesti bat da, baina baita jarrera bat ere, bai? Nortasuna ez galtzea, nondik atozen ez ahaztea, betiko ia besten zaien kanta alde batera ez ustea. Batzuetan iragana harreman bada, lagunak dira, bai? Eta gaur elkarrizketa honetan harreman hori bizirik utzi duzue, bai? Oroitu egingo gara, segia besten, bai? Betiko bankuan, betikoekin eta gurekin ere bai, urrian ura kontzertuan. Eskerrik asko. Zuri.